Aurtengo lema honakoa da, giza eskubide batzordeak, oztopoak, lorpenak eta erronkak. Jakina denez, batzorde hauek erakunde ofizialak dira, ez dira judizialak, badaukate iraupen mugatuak eta giza eskubideen urraketei lotutako gertakariak gauzak eta ondorioak argitzeko eratu egiten dira. Batzordeok biktimen testigantzei lehentasuna ematen dietenez, haien errekonozimentua ziurtatzen du, eta kasu gehienetan hori gertatzen da, pues, ukazio eta estigmatizazio aldi luzen ondoren. Zoritzarrez, hori da ere Nafarroan torturatutako 1000 pertsonen kasua. Berandu eta poliki bada ere, errealitate hori aldatzen ari da, eta horregatik iruditu izan zaigu halako batzordeen pues, lorpen, oztopo eta erronkei buruz hausnartzea zala, Nafarroako gizarteari egin geniezaieken zera, ekarpenik handiena, ez? Gauzak horrela, konferentziak bi parte izango ditu. Lehenengoan, hitz egingo dugu Rita Peña txiletarrarekin, eta bere esperientzia kontatuko digu. Pinotxeten diktadura garaian atxilotua eta torturatua, eta zera, espetxe politikari eta torturari buruzko batzorde nazionalean edo ezaguna baden bezala baletz batzordetik pasatutakoa. Ondoren, bigarren partean, mai inguru bat egongo da. Abokatu eta giza eskubideen behatokiko kide den Iratxe Urizarrek gaiari buruz hitz egingo du Gemma Ubasartekin, doktorea eta Kataluniako Generalitateko Justizia Eskubide eta Memoria azken sailburuarekin, udar arte sailburu izandakoarekin eta arekin eta Jon Mirena Landa katedratiko Eusko Jaurlaritzako giza eskubideen zuzendari izandako 2005 eta egun Jaurlaritza bereko estatu biktimen aitortzarako batzordeko kidearekin.